Adiskideak egunon iratin gaude. Irati, erreka bat. Irati, baso bat. Europako pagadi handiena. Irati, ba, eski estazio bat, nun raketak egiten aldiren, ibilaldiak, edo zon sasoitan, izadia edo natura deskubritzeko. Hemen kultura bat bada euskalduna, noski, baina baita ere hartzainena. Hori guztia deskubrituko dugu egunko saioan. Aian de hertigetut zuzue xalea duzu hoi. Ah, ezerki. Bokir bigi egena. Egena egita, besterik badela. Bigi egena bada. Bai, badizige lau hori. Ah, bai. Xale hoi zazpi pertsonentako duzu. Ah, untsa da, bai, bai, ederki. Han lagani eta han hori. Bai, hoi duzu. Bordin giltza. Bai, emaiten duzu giltza. Eta asku bat. Zentako. Askua, farka. Zentako da. Xaizik ibilin, badizigura. Eta behar duzu egin egur txipia, xuien pizteko. Langilea gitu zer dira. Eta bai, etxide bakantzetan hebe, behar duzu ailan. Ah, bon, bon, untxan. Ordin xoizu plantatu duzu egurra, eta ziek behar duzu egin egur txipia, pizteko xuia. Xuia eta elekitzeko nula baita. Voilà. Bat hartzen ditut, bi. Biga hasteko. Asti entako jalduzu hartzen, bai. Bon. Lagutzen zutut. Untxan duzu, hartzen duzu giltzak. Giltza bai, sargitin. Xaleotan badizu du tximine bat, jentik laketut zu xuien aitzinin. Ah, hartakotz lan eginen dit ordin, geho. Bai, voilà. Xaletan ez dizu du tele, ez dizu du wifi. Tele gabe tutzu eta wifi gabe. Eta hoi behar dizu du begiatu. Jentik horatut zu iatiat algarrekin egoiteko, elestan aitzeko, ordin... Surtut haurrekin eta haurrekin espadizie telefona, tableta haukurua haitzek, ebe ze egiten dizi, egaian jan ondun, ebe haitut zelestan haitetamaekin. Istoiak kontatzen, lehen bezala. Proposatzen dizuge bai joku hanitz, eta ebe iatin pizten dizugu xui bat, eta egitut zelestan, eta egitut txostakan algarrekin, eta hoi duz, eta hoi behar dizugu bigatu. Gentik horatut zuhunat, eta arrunt erraiten dizi, wau, kesko zebo! Egik guelan aduz erraitia, bai, izigarri eder duz, jala duz, ados gututz, mena... Zentako eder duzu, eta hoi laboien lana duzu, eta hoi koro, mesiu hoi koro behar duzu guk gue lana duzu, mesiu hoi gaitia. Eta otan kaje egiten duzu gu, erraiteko gentier, bon, hartu duzu echale bat iatin, baduzu derreta sumet, normal duzu, men kaje behar duzu egin, bortu hoi bizi duzu, eta... Genti hanitz bizitut zu heben, laboaiek, nura haita hartzainak, genti hanitz, eta untsa haitzeko algarrekin behar duzugit kasegin. Irati ostaturik gabe, etzen argunt irati izanen, zentan noizbait pausatu behar da, berotu behar da ere bai, kanpotik jinikan. Eta zu zaitugu beraz, Patxi, hemengo jauna, egan dezake. Zer dela kausa, zer gaitik hunat jintzaren, eta banuke gauzatxo bat erraiteko, mitzatu garenean, aipatu dautazu, kundera idazle famatua handia, zein esker kasik hemen zaudan, ala? Idazle gisa, idazle oberena badut Milan Kundera, eta berak idatzizian liburu bat duela urte pare batzuk, La Lanteur izena duena, eta berak aipatzen du momentu batez ala ere denbora hartu behar dugula bizitzeko, gauza komprenitzeko, eta nik nahi nuen pixka bat iritik atera, eta iratira jiniz, hori pixka bat denbora hori sentitzeko, eta bizi berri bat ere pizteko,
Eta egia da, iratik ala ere ekartzen du denbora hori, eta sasoinak urtaroak ere ikusten alditut, ospatzen aldut, eta iratik zinez beste zerbait ekarri du nire biziari. Iratik ala ere beste turismo bat ekartzen du ertzaira taldeak antzatzen zuen amets prefabrikatuak, eta iratik ez du turismo prefabrikatua ekartzen. Hor zinez, beste bide bat hartzen dugu iratira joaten girelarik, hemen izadia hor dugu, beste turismo bat, ez da bate beste mendietan bezala, hor zinez unat etortzen gira, lasaitasuna okaiteko, kultura ere pixka bat unkitzeko eta izadian izaiteko. Egin ugon eskerrik aditz hemen batzar gunean eta nun hunkizin ematen zaien hemengo bizitariek. Iratik badu bizitza bat prefosta urtean zehar. Orduan, lau arotan edo lau sasoitan, untsa adiazten dena, ez da? Eta zien logo juntan. Bai, ordin iatiko gune hau, iatiko karike txipi hau, biziduzu urte guzian. Hemen altxorrak badira, fauna, landareak, ezerrak, oihana beha. Komprenitu dutanez, badie Frantzian, zazpi sagartxoi mota eta bost hemen izigarria da. Hori guztia gomitatzen tutzi ezentek eta deskubri ditzaten. Hemen, iatiko gune hunen unduan, baduzu hor organ bideskako lepua ebai. Hor, jiten dutzu LPO-ko jentiak, udan, ustailatik eta abentir artino, edo azaul artino, eta hor egiten dizie, kuntatzen dizie, igaiten dien txoiak oro, ebenko jenter, eta esplikatzen dizie zelan egiten dien, eta zigarri interesen duzu, eta hoi guetako abantalia bat duzu, holako gune baten ukeitia kantian, eh? Oihana ipatu duzu ere bai, zinez importanta da iratiko oihana? Iratiko oihana eta bai, bago oihan bat duzu, eh? Eta bat duzu heben pista hanitz eta hola, ordien bat dizugu proposatzen dizugu bai udako aktivitatetan, ONF-ako bizagi batek iran, pista hoitan, ordien hastin behin esplikatzen diezu zer egiten dien nula oihana biziden eta zer nula baliatzen dien egura eta gaiza hanitz esplikatzen diezu gue klienter eta hoie bai guetako nonbait atu bat ez. Plazer handia dut eta Jacques Ekilan oai jintzatzea, eskerrik handitz gori gomita onarturik, zutugu Siberoko sindikata buia, eta ordin sindikata huni esker, oai dela berroita mar urte, hasi ziren hemen, azten, pusatzen, txaleteak edo olak. Berria zen hori erabat Siberun, pario edo apustu aminibat ero edo ertzotu garaiko, denbora haientako, baina guai errotu die. Bai, guai dira berroita hamar urte, kanpoko herri batek edo lurralde batek nahi izan zian, lurra josi, sindikatai, etxola hoien montatzeko edo heben egiteko, etxole libaten egiteko. Eta sindikatak, ordunko sindikatak, arrafiusatu zian, saltzia lurrain, eta jaleiki idea begiatu zian egiteko zerbaiten egiteko. Eta hola dut hasi aminioet jatiko zurre txola hoien, altxatzen hasi bat, eta hoi dira berroita hamar urte, hiatun hoita sortzin lehenak montatuik izantuk, eta gaur urte zurte, heltzeko
egun hoita hamabost txoleta artino, edo hoita morz, zurezko txoleta heltu gutuk, edo heltu duk sindikata. Hori zen ideia, hemen gune baten sortzea jendea erakartzeko tokikoak zein kanpokoak. Bai, ordin hatxarrin nahi badok etxola hoik eginik izan duk udan egarteko nahi badok egin udan eta urrietan. Zerren beharri jakin iati urdin ursaka askar zela eta inizlai paketa bazela eta inhiztekaintakoe baliatzen ahaltziela etxola hoik. Etxolak eta udan. Eta gio du behantako zin nahi badok elhurren elhurraikin egarteko edo elhurraiki idean ebilteko izan duk eski lerrake leragia bat izan duk. Bon, geho nahi batuk skia mini bat egiten duk elhurra bat delaik eta raketa bena guk nahi diag leku huni eman jati leku huni. Raiten duk bezala destinazion 4 sezon. Negian, heben, jentea ibiltzen da, jente zumait, ez hanitz bena zumait, txakurik ilan, zera, ari baitira, ariketak egiten eta entrenatzen. Ikus dezagun, oaidela zein bat urte, egin genuen reportaia Mathieu Kreuznerrekin. Hau baita, mesur bat. Euskal Herriko mesura. Eta hain zaila? Odin, Josi, raketak bultzatu nahi dutzie hemen, zentako autua. Denboa kambiatzen dizu, ez dizu lehenko negia. Euken dizu gehiagute juntan elhura jala dizu, mena ebia ebai. Izigarrik eta kambiatzen dizu, soiz egin. Denbo edera dizu eta behar normalki ebia dukezi. Ordin eskidofo entako behar dizu duken elhur paketa, eranen dit. Ajago duzu proposatzi pista haketentako, ez duzu beharri hanbeste elhur. Eta bon, guentako guk dizu gu pakazten zea bekanika, lodamer eta hoikoro. Ba dizu gu lan han itxigiteko txaletaekin, behar dizu gara jaberritu txaleta zomait eta ordin kaj egiten duzie. Guk ez dizu gara egorri soja hola, eta hartako pentsatzen dizu gu proposatzia surtut raketa, mena begiatzen dizu gu skidofon justo egun zomait entako. Oden segide zagen, beraz, raketa egiten, ados. Iratiko ostatian gira orain beroan, supazte gondoan, ezen kampuan hotz behitzen, eta Jojo bat egiten du orain gurekin. Zuzaitugu Garazi aldeko beraz sindikata burua, jakinei nuke aspaldiko historia baita sindikatarena. Zer egiten duen beraz delako sindikata horrek, zertarako sortu zen badu burtia bat orain? Mendeak eta mendeak pizatu zerraiten dut, zuten ibarka edo baileka jendek beren baileanko lugen kudeatzeko sistema edo usaila usantxa batzu. Eta horiek gero emeki-emeki kamiatutira jendirelarik kadastrak eta frantziako irautza eta juridikoki kamiatutira eta ofizialki hemeretzigaren mendian dira ezagutek izan, baina kudeantzan mota hori ez dakio noiz ez gioz baden, biziki aspaldi. Lug eremu handienak kontsideratzen zuztela jendek denenak zirela. Eta beraz, denenak ziren eta denek elgarrekin kudeatzen zuzten. Eta izen dituzten parrupiaka edo baileka,
asamblada edo biltzarre biltzar batzu sointan hartzen baituzten deliberoak nola kudea mendi horiek nok zer dretxo zer obligazione eran daiteke irati alde hori denena dela hots baileena ba irati hortzen muga baino bizikileenago ez da antziber Nafarroan ginela baxi Nafarroa beti Nafarroa da niretzat eta Xuberoa berdin zu da, afera hori. Eta irati denena zen, mugak eta jendirelarik eta erosuma bakotxan bere kudeatzeko sistemak legeekin eta bakotxa bere ekonomiak eta indirai, Frantziak eta Espainiak eta puskat ebekimeki berezi da edo berezi gena edut. Hartako gira elgarretatzen, betita usuago eta denen honetan ikuspegi eta goberna molde bera ukanden zaun iratziren lau eskualdetarik. Orduan aizkoa, Zalazar egin duzu, Zaraizu, eta Prefosta, Xiberua, eta Baxena Farroduan, Xiburotarrak manesiki lan untsa komentatzen zizte ere bai. Eta gehiadek azken urte horietan, Europako programa horiek, deitzen dugunak POCTEFA programa horiek, hortatek harri guti algar huiantzea eta algarrik ilani naitzea. Zerren iati, Jakim Hardik iatiko ihan hau, deitzen dugun iatiko ihan handi hau, lau herrialdi horiek unkitzen di hortaiko, haigutuk alkarrek ilani, balian ezarteko, balia berriz emaiteko, iatiko dune huni, gune eder huni, izan da eman zagun oihana, behuntarzen oekin, oihana, kabalagia, fon, flor, eman dezagun lantaiak, saiak, gaiten dien sai hoikorro, eta geho badik baduk leheneko istoia, baduk oihanak bat ikon juuk, eta eman dezagun geho batuk raiten dugun, lehen austegi pasutian, eta jatine, heben izan ipatuk, verrin, bitre ingiak, pina oztegiik eta beste hegoaldenei ikusten dira hor baizetako armategia eta dena hoikorro batuk eta hoikorro ezagutazteko haigutuk lanin. Gure ahengura funtsa, ahengurain funtsa mamia da iratin ingurian bat direla herriak, baile horietan. Eta herri horietan bat direla laborariak frango, baina beste jendean frango bizitena. Eta herri horietan bat dukula ahongura, gaineko herri horietan, jendeko purua paltzen ari dela eta gainateko. Eta gure ahongura haundiena da herri horien bizira eraztea. Eta partikulazki, ez bakarrik mendia ez da hantziber, iratiko jana beste mendia asko bezala, baliatzaile edo biltzaile desberdina frango bat dela. Horik guzea behar dira kudeatu ere, kudeatu eta harremanetan ezari, eta ahantzigabe izan dadin interesa denentzat. Eta interesa ez bakarrik deskantzukoa, baina ekonomikoa ere ez da beldur izan behar egiteko. Hemen kurutzatzen dira, udan hartzainak. Hartzainak olher lotuitutuk, txoleak olher lotuitutuk, eta olagoiek bat ieben emik salduen edo kabalene bilazteko. Ordin, bom, segurkutuk laboiek tilelen lehenik bortia edere zarten, ema dezagun kabalek alhatzen behitu tie bazterrak, sanhue txekitzen, laboiek suhakak egiten tie horreke bortie sanhue txekitzen deke, eta bai, erramehardik bortia egun labontxa dela, mediu dela, hain untxa antolatuike, izan man dezagun bidez, eman dezagun hurrez, eta beste hanis gaiza, beste lan bon, elukeka hola kurritzen ahal, elukeka jozoker reiten zin bezala, eta aktivitate desbardinentako elukek posible emiltia. Omenaldi gisa, hartzainer, omenaldi gisa, proposatzen deitziet, ikus dezagun, garaian egin genuen magazin bat, orduan magazin honen zatitxo bat, hain zuzen ere, Larraintar eta Lakarrar bi hartzenekin. Bat zendu zen, ikusi genuen ez geroztik, Lakarriko Mehes zen hartzaina, berari duakio beraz hartxe bori. Thank you.
Goizien goizki eikirik, koralian ardiak jestenari, larraineko Mathieu, aurkitzen dugu. Oi, azken egiten nahi, azken... Azken harrizten nahi, oi. Oi, fini horten. Denboa, bedatzen zizu haituken. Ebia, lurra. Lohi. Bo. Bortuko zarru. Gaui, gaui. Gaui. Artzain, oai, oai. Eta labai nuzun, eh? Eta bishen etxe bat, eta tiak eta. Eta heben. Gazna egiten etxeinko... Txinko eta busi eta boxe bait, hola. Emaiteko, hola. Belhar eta bishenek eta emaztiak bai. Txeko neia. Agazolatze berri undun, Agazolatze zaharra. Lautonogei urtekin, Lakarriko Mehes Artzainak uda iragaten du bere ardi saldoarekin. Ni heben ebiltin hasiani zazti urtetan aitaaki. Bena gozi hau o arranjatea da. Boz zei Artzain baginen da bohetan. Bena bostan harri geizte mena oi inkenin deuzu, zahik horona. Eta tutan maite hor bizitzeko modulak. Hantxe gaineko lujan gehiagin ardi gehiagetan, hunatxez niek harten gaznaan egitea, hagabatetan, bertzien. Bazuzun Artzaina, etxikandeia, gaznaa gilia, bakotxe beha ofizio bazutein. Eta hua bat sobea behitzen usu, ez duzera erretiazen hua daizan zuzun hoguzki. Gopritzen tia. Gohantxe ganti egurka, bizkarriene, ez hua bezala trakturrez. Gaitza ze? Ez pekinen besteik ikusik, kumpen pasien zutu deurze gaitzegik. Txigita urrentzen den une honetan eta Siberuan izanikan nolaz ez bukatu behar dugu. Kanto batekin eta plazer dut Piero eta Robertekin izaitea. Eskerrik hanitz larrainetik hunat zinikan. Bai, ez gutuk urrentik zinik. Ez bena, kanta bat hautatu dizkie, zen kanta hemen izanik. Larraineko kanto bat izateko. Bai, larraineko bonan jaga. Ohiko txoia. Ordean, adiskidea kola bukatzen da, gure eginko txirita, eta laster berriz ere bat eginen dugulakoan, anartean, untxa bizi, izan untxa, adio! Ohiko txoria ohi, bizi duzu bakia. Mendia roia, leze harroka, oian ederen artia. Hantzen txortu, handitu, hantzen hasi maitatzen. Bere hemen ederrek ilan etzen ez debeiatzen. Iluz da harek bezala egiten da Txortu, bai eta horri, gazteza hartzen dena. Entzutez baizik, ezpeitaki, zer den
zatia benaliz unxagozatzen etxeko bizitzian.